Marginalismoa emeretzigarren mendearen bigarren zatian garatu zen, eta ordura arte indarrean zegoen lanaren balioaren kontzeptua baztertu egin zuen. Marginalismoak prozesu ekonomikoak individuen motivazio subjektiboen bidez azaltzen ditu, eta ondasunen balioa definitzeko pertsona bakoitzaren premiak hartu zituen kontuan. Faktore subjektiboak bazirela onartuta, ekonomilariako hartu ziren lanaren eta kapitalaren balioa erabakitzerakoan, neurri handi batean kontsumitzaileen eskariak kontuan hartu behar zela. Beste modu batera esan da, ondasuna ekoiztea kostatu dena baino merkeago ez dela salduko erabakiarren, Kontsumitzailea engustokoa espada, luze baino lehen, nola edo ala, kostua murriztu eta prezioa jaitsi beharko dira eskaria lortzeko. Ekonomiaren oreka orokorra adierazpen matematikoaren bidez lor zitekeela zioten. Ekonomia matematikoaren sortzaileak izan ziren. <tusurren> Ekonomia neoklasikoak eragile ekonomikoen jokaera banakakoa aztertzen du, eta beste era askotara erabil daitezkeen baliabide urriak modu eragingarri eta egokian esleitzea da bere helburua. Neoklasikoen ikuspuntutik, erabateko konkurrentzia duen merkatua baliabideen esleipenerako egokia da, Eta gaida, ekonomiaren desorekak, inflazioa, lanikeza eta abar bere zuzentzeko. Ez da beraz, plan gintza beharrik ekonomia jardueran. Ekonomia neoklasikoak erabilgarritasunaren teoria sistema asiomatiko bilakatu zuen. Sistema berria, kontsumitzaileak hainbat egoeratan, ala nola soldataz prezioak aldatzen zirenean, hartzen zuen jarrera aztertzeko erabili zen. Kontsumoaren inguruan kontsumo marginala izeneko kontzeptua sortu zuten bezala, produkzioaren inguruan ere produktibitate marginala kontzeptua sortu zuten. Ideia berriarekin batera, soldaten, irabazien, interesen eta errentaren banaketa, produkzio faktore bakoitzaren produktibitate marginalaren menpe zegoelazioen teoria plazaratu zuten neoklasikoek. Thank you.